iranek urtea, eta tristea daudena mundu bihurtzea. Etxetik irtetzeko nolako trantzea, ta zer kostatzen zaiztu kotxea hartzea. Lalai, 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 kotxea hartzea. Mutil rubio guapoa, partido madula, baina maiten hauela zelako ez dula. Beinak pentsatu izan dut zugatik sekula, diruagatik soilik maitatzen nauzula. Larai, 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 maitatzen nauzula. Itxeka oiek ezin, nik segio hartu, hobezentzuna egin, beti barkatu, gure bizitza nola nahi duzu bukatu. Gure bizi ere mua behar da luzatu. Larai, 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 behar da luzatu. Luzatu egin behar dala, esan du bapaten. Ze luzau, ze hostia, ze zabitz esaten. Profesional duintzera alperra izaten, eskalean ez oean ez du ezer egiten. Larai, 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 ez du ezer egiten. Ez deidio, ezer erakutsi, txantajea da hemen, ezin dut gehiago eutsi. Mundua ezagutzeko ez dut gogo gutxi, sofatik aparte nahi dut beste zer ikusi. Larai, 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 beste zer ikusi. Ze ikusi behar dezu, beti mozkortutan, lehen sendoa zegonan, orain zimurtuta, esan egin behar dizut mekauen laputa, asko zobenengoke ni dibortziatuta. Larai, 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 ni dibortziatuta.